Calderon astera doaz, arratseko soinu probak. Garai batian mikrorik gabe izaten ziran mejorak. Otordu on bat eskatzen dunez, bertso bazkari komodak. Bazkari jakin lagundu duten guztiei txalo beroak. Naiz amikrua maiz izaten dan, ahots zakarren izkutu, hilak nun baten bukatu dira, ta altaboza apurtu. Baina alare oian arezin, gera begelditu mutu, beraz zabaldu hau ederra, ta ipurdila iztutu. Badegu beste gaien bat hemen, luze daukana zerrenda. Azken aldian manifaz bete duena gure agenda. Atzo milaka lagun Donostin euri azpira irten da. Kasualitate denez ez dakit gaur eguzkia irten da. Atzo begileak zuzendu ziran, nun baie erraustegira. Aunatik gertu jarriko dute, laister alako movida. Sozidarian ere tabako, keak badaude begira. Baina uste dut oiek baino ker, txarragok helduko dira. Egia esan eredu asko aurkitu daiteke jada, basoak ere berrera biliz, gu arduradunak gara. Beste kontuak platerak ere eunaldiz garbituz ara, alternatibak egon badaude kontua bilatzea da. Alternatiba bilatu behar, genuke aldala bela. Beste batzuek beteztezaten gure kontura sakela. EAJaren katerinetan pasatu zen da horrela. Ez garbitziarren berrik erosi, mendiko botak bezala. Bizarra luze xamar jarria du behintzat, eta korapiloak hartuz gero aintzat. Txoko bat egina du buru bakarrantzat, erraustegi txiki bat arkakusoentzat. Bizarra guzia du postura guapoan, buru erretzeko asmoa badauka gaurkoan. Ona kontsejutxo bat ta gorde kolkoan, konduz ibilisua ematerakoan. Beste artista bat dut aurrean xalada,
izango da artista batzuen alaba. Kamarari helduta dagudanek jada, urte batzutan bera aiurrin kamara, urte gutxira bera aiurrin kamara. Udanek naiz azteko badaukan pereza, kamaran kontu hortan ez da aldrebesa. Naiz da orain guakin gu ezkeran kexa, guapo atera nazu naiz ezan erreza. Guapo atera nazu naiz ezan erreza.